Lan handia eginez. Azterketa asko gaindituz. Lortu dut nire ametsa betetzea. Andereñoa izatea. Nik nahi nuen lana daukat. Hasieran lotxa, baina ondoren, pixkanaka, harremanak egiten zoaz. Lagun handiak eginez, ondo pasatuz, beraiekin zure bizitza konpartitzeko. Jatorri desberdina, txuriak, beltzak, txinatarrak, izaera ere desberdina, lotxatiak, ausartak, aulak, pisteak, alferrak, baina gure artean errespetatzen gara, garena garelako. Ongi etorrilako Euskara herrira, gure herrira, zatozen. Batzuetan beste hizkuntzetan hitz egiten dugu, baina gure oinarria gu egiten gaituena, euskaldunak egiten gaituena euskara da. Guk euskaraz.